Irakasle eskola 1976 urtean sortu zen Eskoriatzan. 20 urte geroago, Mondragon Unibertsitatea sortu zen, Arrasateko, Oñatiko eta Eskoriatzako unibertsitate eskolak elkartuta. Horrela, irakasle eskola gaur egun ezagutzen dugun, Humanitate eta Hezkuntza Zientzien fakultatea bihurtu zen. UESI. UESIk eskaintzen dituen irakasle ikasketen barnean, 2 graduren artean aukeratu daiteke, aurre hezkuntza eta lehen hezkuntza. 2 graduek helburu komun bat dute, hezkuntza beharrei aurre egiteko profesionalak trebatzea. Profesional burutsuak, sortzaileak eta konprometituak prestatzea, metodologia eta tresna berriak erabiliz gizarte aldakorrera eta egoera ezberdinetara azkar egokitzen direnak. Lehen hezkuntzan graduatuak irakasle lanetan aritzen dira. Baita eskolarako materiala diseinatzen, zein hezkuntzarekin zerikusia duten beste arlo batzuetan ere. Irakasle profil orokorraz gain, ikasleak 4 ibilbideren artean bat aukeratu beharko du. Lehen hezkuntza ibilbidea, hezkuntza bereziko ibilbidea, hezkuntza fisikoko ibilbidea eta atzerriko hizkuntzako ibilbidea. Autonomia garatu nahian, ikaslea bera bihurtzen da ikaskuntzaren protagonista. Talde lana eta disiplinartekotasuna funtsezkoak bihurtzen dira. Irakaslearen rola ere erabat aldatzen da. Lehen hezkuntzako graduatuak irakasle lanetan aritzen dira, 6 eta 12 urte bitarteko aurrekin. Lehen hezkuntza gradua, UESI.